Gaur asteazkena eta asteazken buruzuri honi pixkat saltsa sartzeko zergatik ez ditugu musikero batzuk ekarriko. Bai, gaur gurekin Mugan taldekoak izango dira. Txiak Adilagunak saio bikaina datorreta. Kaixo Lagunak, eguerdion, eta haupa Ander, eta haupa Pablo, onge etorri, zer moduz? Hemen txe, Mugan taldeko bikide, ez da? Zenba zeate bertan? Sei. Eta nola latan etorri zeate? Bizu galdari honenak, o harri horria, o nola izan dekau? Libre kondenak, universidadea lana eta barba, bueno. Bai, algenunak etorria. Librenak eta xelebrienak izango zate zegoen. Baita ere. Zukaldean zemuz moldatze zeate? Bueno, ez da gure puntu fuerteena, baina, bueno, saiatuko gara. Bueno, zuek doinua garri eta ni zukaldean ningo jaz. Nire lagunduko izuetan zaiten da zuke baizo zezuritzen, bale? Venga, ingo deuna da nioki batzuk, kuianak, ikusiko zu eserrez da berezia, saltza behar batekin, geho lagungarri batekin, eta hoi gainean jartzeko platera bukatzeko, urdazpiko kurruskari, eta barrengorrik gordinakin. Adilagunak, oso ondo pasako dut gaina musika joko aldezuen pixkat, berak bai. Hau izangoek ezin hobia. Adilagunak. Bueno, Lagunak eta bikote garatuko izuet erretakin nundik noa ebiliko gehan, bale? Bueno, azteko eta behin, kuia honen erdila erabiliko deu. Erditik moztuko deu, eta ingo deuna da laberatu. Labean sartuko deu, eta baratzuri hau ere bai. Ingo deuna da pixkat irikik mutxurrak, gazta pixkat, txilarrezko papelan sartu, eta labian sartuko ditugu. Eta behin, inda daudenian, ingo deu atea, aragik eta aprobetxatu, eta aragi bai batzuian eta bai kuian aragiakin, niokiak prestatuko ditugu. Nola prestatuko ditugu? Hemen da gau legami pixkat, erabiliko dugu arrautzan gorringua, eta irina masatxua prestatuko dugu, eta puntu egokian da honean, bolatxuak egiten hasiko geha. Bolatxuak ingo ditugu, eta hemen da gau hemental gazta, ingo dugu lauki txikitan moztu, eta bolatxo bakoitzan barruan gazta sorpresa sartuko dugu. Orduan borobilduko ditugu, eta gero hoi egingo ditugu egosi, eta egosi ostian saltzara sartu. Saltza hau prestatuko dugu barrengorrikin, ingo duguna da tipulina ondo gorritu, barrengorri txiki binda bota, ardotxuri pixka kasuntan txakolin pixka botako dugu, geho esne gaina, eta geho hoi dana prest da honian, zutatik kanpo gazta botako dugu eta krematu ingo dugu. Eta ingo dugu, gazta urdin eta barrengorrin krematxo bat, niokiak bertara sartuko ditugula. Bale, eta hoi gutxi balitz, lagungarri bezala baita ere ingo dugu hemen krematxo bat, hemen dazkau tomate lehorrak, dakau oreganua, intxaurrak, eta hemen dakau baita ere gaztan bera, eta hemen dakau txorixo berezi bat. Bakizu ze txorixo da nau? Da Balearetako eta Mediterraneko txorizo berezi bat, txorizo gozua da. Eta kasu honetan erabiliko duena da, dena nahaztutzeko, eta ikusiko zuen, sobrasada deitzen da, sobrasada bezala ezaguna goiteko, sobrasada, da txorizo gozo bat. Eta ingo dudana birrindu, nahaztu, eta niokin ondun lagungarri bezala jarri. Eta urdai azpiko hauekin, ingo duguna da, sartaian, zu basuan jarri, lehortu arte, kurruskari bezala jartzeko plateran gainean, eta esan deuna, barrengorria, ingo deuna da, plainer honekin, dala plainerra dauda trufa mosteko, eta gauza fin mosteko, ingo ditugu barrengorrin puixketa batzuk gordinik bota gainetikan. Ados? Bueno, eta hemen etorri zeate, Mugan, hemen bizirik ez bagaude diskakin, diska hori ez da guantxatea berria, ja denboa pixka badi joa, ez da? Oida, eta genuen aurrek urteko maiatzan, eta bueno, hain aurkezten egea ja, urrengo diskari begira, atera dugu lanengo kanta, horrik urte unren egin du, hemen txedao, eta guain zatozte beste kantu berri gehiokin, Mina baino lehen izeneko abesti bat. Vale, mina? Mina baino lehen. Mina baino lehen, garrantzitsuan, lehen nuo zeo zeitia, ez da? Mina ja behan du bitxalitzaztik. Ados. Bueno, jarriko beha martxan, azteko eta behin, bueno, nik hau eta hau labian sartuko ditut, bai batzuia eta kuiatxua, behitu, zuetako bat egingo guna da tipulin hau txiki-txikiin,
eta beste bat egin goguna da, barrengorri hau ere bai, txiki-txikin, bale? Ingo zuena da barrengorrian, sustrarrare bai erabilingo dugu, baina igual nagazu aurrenengo kapatxo txiki bat kendu, bale? Azalak eta botatzeko, hemen dakazu organikua, honei aurrenengo azalak kendu, eta bestia txiki-txikin, bale? Osmeran. Venga, bikote, hoi zuen kontu eta esan dagoa, nik haula bian sartukoet. Bueno, eta bikote, mina baino lehen, zehazki, zer topatuko dugu abesti hortan? Ba, bueno, zuk esan Aldarrikatu nahi izan dezue. Lehen esan dezun bezala hori, mina iritsi baino lehenago, ez? Askotan hori jendiakin eta beldurra gode, ez? Hitzaketerak orduan eta bar, eta bueno, mina iritsi baino lehenago zer egin daiteken eta zer ezin daiteken egin. Orduan, bueno, pixkat, metaforo moduko bat horren inguruan. Ze ona, eta zehazki ze minetaz hitz egiten deun, edo ez dakit mina dan... Kabundo, mina hartuko indi guan txiken bendikan, Mina baino lehen, pentsatu inberdeu nola inezte. Egitea esan, kuia nahiko gorra arte, eta ja sustraia zin ze baino gorra. Venga, ba, vale. Mina baino lehen, pentsatu eta honea behitu. Vale, bota, zertan, zen min motataz hitz egiten dugu bertan? Ba, gure kasuan, kantagetzen genuen, ba hori, beste esate dutenaren inguruko mina, ez? Edo batzutan gaizkitz egiten denean zutaz, o ze beldur dituzun horren inguruan, ba, kantak ez egiten du, ba, hortaz. Zer egin dezakezun hori ondo eramateko, edo gaizki ekiditeko, gauzak ondo egiteko, en general. Eta orduan, edozein min mota, odek mina gehiago psikologikoa, o... Psikologikoa gehiena, no? Bai. Vale. Eta kantu horrez gain, abesti gehiago askazu diska berria ere bai martxan dago, edo... Martxan dago. Vale. Erigera, pixkanaka. Zenbat kantu topatuko ditugu diska berrian? Bai gara, debatitzen oendik, gure artean, 5 edo 6 izango ja. 5 edo 6. Hemen zenba daude aurreko diskan? 8. Vale. Zazpi abesti, ez? Hasiera batean zazpi abestiko diska bat pentsatu genuen egitea. Eta gero estudioan bertan ginela grabatzen ez. Pablo izaten da normalean abesti guztiak eta pentsatze dituna, ez? Eta ekartzen dituna taldera. Eta estudioan ginela grabatzen, bururatu zitzaion, diskoa erosten duten olori, ez? Oparitxo batekin, 8. abesti bat edo oparitzea edo matea. Eta orduan 8 abesti. Hori da, zazpi daude Spotifyen eta interneten eta, baina badago bat bakarrik... Bakarrik eroslientzako. Ona. Vale, eta adibidez, ze kantu mota topatuko ditugu aurreko diskan? Asko aldatu da zuen modua edo... Nik uste, aurreko diskan igual lehenengoa izan da, nabaritzen da gehiago... Ez genekala oso argi nora goazen ez dara, oso poziko diskakin, baina bai da disko bat gitarreroagoa, igual ez, lehenengo gitarra izan eta nik inutron kantak eta gero bildu genuen hori musikaz, eta disko, bueno, datorren hontan eta besti berri hauetan ja nabaritzen da gehiago taldean beste, berdin jarritzen du komposatzen, baina beste itxura batekin. El duo zaudetela naberzea, el duo. Ezakit, urte bat ezakit beste notatzen da hori. Zer duo, xelebreo. Bai, ezakit, pixka... Gañeroago, vale, ona. Indar gehiokin agian. Vale. Bueno, gero, oso talde donostiarra, zuek bio donostiarra zeate, eta mugan taldeko guztiak zeate donostiarrak ebai. Vale. Donostiko, baina nunguak, garbi utzi berdale bai, ez da? Hoi zuen artean eukiko zuet. Anikarro esaten da gainera, parte zarrekoa. Ialde zarrekoa, vale, eta eu? Eta ni amarakoa. Amarakoa, vale, eta bestiak, zema zate, 6 o... 6, vale. Bai, bestiak, amarakoak, grosekoak eta... Lentxaurrondo. Eta... Uli aldea edo... Bueno, ia, dan arrapatu dezu, Bai, eta nunen saiatzen dezu, nun dakazuek unea elkartze zatena? Orain bertan aurreko kurtsoan ebili ginen igarako musika lokal batzutan, eta orain gaude Rekalde Rocken, Rekalde dago ensaio gela batzutan, eta hortxe gabiltza. Orain sartu berri gera, eta oso gustora da. Ze ona. Hor talde desente goten dugu hor gaina zehatzen, ez da? Hor dinamika polita egongo eta non artian daola, ez da? Bai. Oso ondo prestatua dago tokia eta jente asko biltzen da. Zer daude, arrautzak kajaz bete eta paetak eta hola, Nik lehenoko ensaio lekutan hori ikusten nuen, ez dakit modernua dagoen ja, edo... Piskat modernizatu da. Orain, ja panelak eta... Ez den kortxopano, ez dakit material den, baina bai, ondo isonorizatuta daude. Bikain, bizilaunak eta lasai, zuek burrumba egingo zue arki, danon artian, zenbat talde zaudete igual horren saiatzen? Horren saiatzen? Lokal pila bat. Bai, eta gero, lokal asko daude, eta gero gure artean adiez ere bai konpartitzen dugu. Lokal bakoitzare bai konpartitzen da, ez da? Gure kasuan adiez bai, igual badaude beste batzu garatuagoa, baina
baina gure kasuan bai konpartitzen dugula. Musika estiloa, esan dezuena pixka kaineroa goiten aizetena, ze estilotan, badakit gaur egungo musikariak kostatzen zaizuela estilo baten jartzia, baina ez dakit ideia bat iteko guk. Ba, nik uste, popa seguro, ez euskal pop edo esatean beti, baina bueno, beti gitarreo askorekin, pop rock edo erako zeo ez dakit nola definitu, zibestaz zaila da, baina bai, azkenean biltzen dira instrumentu desente, bateria, gitarra akustikoak, elektrikoak, biolinak, pianoak eta ba, bueno, orduan zaila da bizkat definitzea estilo bakar baten, baina, bueno, ez dakit, ateatzen dana, gustora gelditzeko moduan, eta... Vale. Bizkat garatzen ari gara ere, bai? Ibilbide bat da, orduan, ba... Eta zeintzuk dira zuen referentziak, adibidez, zein dira, bueno, bakoitzak eutgoitu zuen zuenak, ez da? Baina egongoa baten bat danoi ondo etortu zaizuena, ez da? Ba, ez dakit, zer esan, egia esan nik musika estilo oso ezberdinak entzuten ditut. Ba, bueno, etxen mimatu dituan musikariak, ba, Xaberletetik hasita, oskorri bat ere bai, asko gustatzen zait, baina ez dakit nola esan, ba, eren egun taldea ere bai, ez? Ez dakit, musika denetarik entzuten dugu. Artista hutsak ere. Eta, ba, ez dakit, egia esan, ba, gero bago, Euskal Herritik aterata, eta ba, Lumineers, Manford & Sons, ba, pixkat, ez dakit, musika estilo ezberdinak. Vale, eta ire kasuan, Pablo, bota ja hori honea, Nander. Bai, venga, bota xoa, oso ondo. Ondo moitzezue labana, ondo moitzezue labana, Bai, betxu, sukaldari bezala labana egin eusten da, ondo, Ander. Eskerrak. Bota. Ez, bueno, Anderek esan duena, pixkat, hori da, hainbeste izan da zaila da, ez, danak dakaulako gure referenteak eta baina, bueno, nire kasuan, ba, hori. Ba, rapatu ondo, hau duta, sartu korreko, bai. Kenzazpi eta inote erretatik hasita, internazionalera junda ere, Lumineers eta alako Friend the Rabbit, eta, bueno, talde anglosajoiak eta bestelako kantzutut, Oldplay, esatana. Eta, bueno, eta gero ere, proposamen arraroagak entzute dugu, eta pixkat, gure mentalidad beti, gerozta gauza gehiago entzun, gerozta gauza gehiago ikastituzula. Ikusteko zein da, zin. Hori da. Bueno, hemen txegaitu, behitu zak, barazki jarritugu martxan, tipulina gorrituko dut eta geho barrengorrekin jungo gea, barruan labian dazkau bai kuia eta bai baratzuria, badezue telebistan magia egiten dugula, eta baina erreportaia eta gero ja errentateako ditugu, zeatik inokiak egiten jarri behar gea. Eta bitartean aurreatu deunez lana, jungo gea Gernikaino eta pizza eder bat prestatu digua. Guazen bertara. Eguerdion, Joseba. Amena Uniko eta Bruno Gaz. Nire izena Javi da, eta ongi etorri Gernikera. La Boca pizzan biher zen gauz, eta guazen pizza batzuk eitzen. La Boca pizzerian biher zabaldu zen konfinamendu garaian 2020 zen. Proiektu honen atxien dauz Bruno Mercanti eta Nicolás Andraka, diela bi mutil argentinar. Eurek izetez, Rubiko fitxajie dire, hainbeste guztiakien herrize, hemen geratu ziela bizitzen. La Bocan izena dator, La Boca dalako Argentinako oso bat, non hainbat inmigrante italiar joan zirela bertora. Auzo hau oso koloretsue da, gure tabernien moduen, portu baten ondoan dau, eta bertara heltzen ziren barko askori, sobretaiak ezen pintxurak erabiltzen biezen, eraikin horrek pintxetako. La Boca pizzan biher zen berezitasunen hartien, deko guz pizzak alde batetik, empanadak, eta bebai gozotegi aldien, deko guz alfajorak, diela argentinar postre oso berezi bat. Eta bai dana da etxien deine. Eta gure top 3en sartuko leikez proskiutoa, bigarren izango leike vegetala, eta azkenik jerrete famatuen. Dagoela ine pernillegaz bebai, rukula apur bategaz eta gaztailegaz. Jerretek esan nahi dugu Gernika rugbi taldean, Bruno eta Niko rugbilarizek ziren neinien, omenaldi bat intzagun gure ekipun maitieri eta pizza horreri izen hori jarritzagun. Nahi badozuen, ontxe pizza gozo bat preparetan jungo gara, hasi que laguntzen badozta zuen, barruan txagoaz. Ongi etorri gure sukaldera, gaurkoan ingogu burrata pizza, eta hone dire erabiko dugu zen osagaiak. Alde batetik gogu gorea, txindinikoa, tomate saltxie,
mozzarella gaztaile, tomate txerrisek, albaka freskoa eta burrata gazta. Masi itxeko erabiltzen dien osagaiak dira urune, ura, legamia eta gatza. Erabiltzen dugun osagai garrantzitsuena urune da eta oso garrantzitsua da indar uruna izetie. Kasu honetan Italiatik ekartzen dugu. Gure kasuel, barazkizek izan ezik, gainerako osagai guztizek Italiatik ekartzen dugu. Hasiko gara ja pizza itzen edo zer? Venga, lehenengo eta behin, masi hartuko gu, zabaldu ingo gu apurtxu bat, tiki-tiki holan erastuntxu bat ingo gu, gero labien hau berotzen danien eskinak piztu daitezen. Honek, italianoak honeri esatetxe kornitxone. Eta niri guztetan jate espezialmente masie erditxik egotie fin izetie eta ertzak potolotxoak izetie. Batzuk esaten dabe, niri masie fina guztetan jate, ez masie lodiagoa izen bida, Aristotelek esaten man. Ez bata, ez bestie. Perfezio ardiko punten egon bida. Behin masie presdeko gula, ontxe tomatien oinarri bajarriko dotxago, Joseba, gonbidatut ezauz, nahi zunien, La Boca pizza hanbierrera, pizza derba jatera, Mozzarellie gehituko dotxago, ze gaztaibarik, ez dau pizzarik. Nagunok. Ja, azkenengo pausue, labera sartun baino harinau. Burratie, erdibitu ingo dugu, erdizen jarriko gu, importante, eskue garbitzu, burrata da mozzarella mota bat, erditxik kremoso badala. Behin masie barrura sartzen dugunien, beroak ingo dugu gaztaile urtxie, eta masie piztie, eta bueno, pitzie, prepareta ukitxe. Honek emoten dugu, ja prest dauela, así que venga, kanpora. Eta oin bakarrik geratuko zan, txerri segeitxie, portxino bakotxu bat, albaka apurtxu bat, olizoan txorrotxu bat, eta mostie bakarrik geratuko zan. Bueno, Joseba eta kompainia, hemen izten zaituzte, gaurko proposamenagaz, burratazko pitzie, eta badakizu, gonbidatut ezauz nahi zunien, La Boca pizza hanbierrera, así que egongo gara. Agur, agur. Ona, kuadrilla, eharra itxura pizza horrek, Jope, egia zan, gauza eharra txukuninda eta osagai onakin, garrantzitsua. Haupa, kuadrilla, jarraitu horrela, eta gurrian jarraituko jau, ezta? Hori da. Bueno, bikote, igoz ondo txikitu egoiri, hemen jarrit dizka ezikintzeko, eta inberdeken nahi tipula gorritzen nahi dan honen gainean, barren gorrik bota, eta goxatzen jarraituko deu, goxatzen dianean barren gorrik, bai jardot txurila, gero esne gaina, eta gero zutik kanpo, botako diou gazta urdina. Hemen, pungo zate laguntzen nasketa hau prestatzen, bale? Nasketa hau izan deu, inbiar deula bakarrikan, naztu danak osagaiak. Orduan, ingo deuna da, labanakin nahiko txiki utzi, bale? Bueno, eta ire kasuan tomate lehorrakin jungo haiz. Tiretan moztukoek, tiratxoiek geho lauki txikitan ingo jau, eta geho ja gaztakin naztuko deu, eta baitare txoixuakin eta oregano pixatekin, bale? Venga, ekin lanari, nik hemen ingoetena da kuian aragiak gatea, batzu janak, birrindu, eta gero ja naztu bai irinakin, legamia eta gorringoakin. Bueno, bikote, eta zuek, nola hasi zinaten mugan taldean, nola sortu zan? Ba, bueno, oso gazte, eta pixkanaka, bueno, ni hasi nintzen kanta batzuk iten, etxean, oso gazte ja guendikan eba zeate, ez da? Ni ala sentitzen hau, gazte pixkan gaztetxo zeate. Umetan, illa esango gari, no? Illa umetan. Bai, bueno, 15 urtekin hasi nintzen kantak iten, eta zeitun, kuadrillan nekan Joseba, gaur egun dana gure bajista, eta hasi gina juntu jotzen kanta horiek, eta pixkanaka, agertu genekan musikari dezagunak eta lagunak sartzen. Eta hola urte baten edo, pixkanaka sartu ginen, ja, desente, eta 2019an eman genuen gure lehenengo kontzertua, amaran. Lehenengo kontzertua 2019an, guain lau urte pasadia. Nola izan zan lehen dabiziko kontzertu hori, nun izan zan? Ze txitxare eukitzen dituzten hor tripa barruan da, holtza gaina egotzeko eta. Gaur baino gehiago? Bueno, zuk asko, Bai, gainera
hasiera txarra eman genion. Eman nion, nik. Zergatik, han? Estenatokitik bera, erori nintzelako. Benetan? Bai, ba. Soinu frogan, Bai, Matxila, ba. ama. Estenatoki txikia zen, eta gu asko ginen, zazpi ginen, satuar ginen, altaboza, baflia, bestia, eta ni atzeaino joan, eta atzeraka erori, Katxila, txikiatik, baina, bueno. Eta zuek jarraitu zenuten jotzen, o gelditu intan abezia? Hasi baino lehen izan zen. Hasi baino lehen, Soinu frogan atzeaino, baina tira, Eta nun izan zen? Amaraberriko jaietan. Vale. Hori da, bai, ano eta estadioan ondoan. Vale. Eta karpa bat zegoenan montatuta, eta, ba hori, lehenengo kontzertua beti izaten da berezia. Berezia. Ze hori itxapendan kasu, zenba jende lagunak, ez dakik gurasok, lehen guzu. Bai, danak. Jende askakungo zan ikustea, ezta? Bai, jende asko torri Egia esan zan. jende desente etorri zen, laguna, gurasoa, familia, noski. Gure inbeste jenderen artean, baditu genituen danak, ezagun guztiak. Claro, hemen Propaganda puntu asko. baita etorrik, ez dakitzu gaina zenba jende, zein Hori da, guretu. Hori da. Vale. Eta orduan ondo atea zan, ezta? Bai. Zue bakarrik jozen uten, edo norbait gehiago jozun egun hortan kontzertua? DJ batzuk, DJ batzuk, pronombres bai. neutros, hotzen ez. Vale. Ez ezagutzen baino, Baina, bai. oso jatorrak zea. Ze ona. Bai. Vale, eta hortik aurrean nola izan zan ibilbidea? Ja, hasi zinaten, ze astenak guaintxe zinaten ja aurrengo kontzertuan? O aldatu da baten bat, edo berdina jarraitzen dezue? Ez, bueno, egon ginen bi urte, sori bizkatera arte zazpia juntu, Bai. eta gero gonki genuen aldaketatxo bat taldean, abeslari, bueno, lehen bi abeslari ginen, eta batek talde hotzi zuen, eta hori txakatu ginen beste seiak. Tartean egon zen ere Jonxa lagun bat, eren eguneko gitarrista, suplente bezala iten, ze beti Erasmusekin eta gabiltza. Vale. Gure gitarrista juntzan urte bete, eta bueno, aldaketak ondia, baina bueno, beti taldea mantentzen da, la muina mantentzen da. Ondo. Horrelago. Ze egiten dezu eze aski bakoitzak? Zein da zuen arlua taldian barruak? Ze egiten dezu abeslari, gitarra jole, zein egiten dezu bakoitzak? Ni bateria jolea naiz. Ni bateria joleaiz, bale? Hori da, eta ni gitarra akustika eta abestu. Eta bestu, vale? Daude Marcos. Ze instrumentu daude zuen holtza gainean? Hori da. Gitarra elektrikoa, Marcosek jotzen dula. Vale? Teklatua ere badakagu, enara jotzen dula, Vale. taldekidea. Joseba, lehen Pablok esan dula, baixua jotzen du. Eta Eneritz, oraintxe bertan Erasmusen dagoela, baina ja laizterra etorrela, ez? Urrengo hilabetean ja itxaiten egia. Eta Eneritzek biolina jotzen du. Biolina, ze ona, oza, teklatua, biolina, bajua, dize horrek, soinu politak eta oso... Soinu asko, beretzekin. Soinu asko. Saiatzen gara polita izaten. Bueno, eta tromboia. Tromboia Gitarra ere bai, elektrikoarekin, Marcosek gitarra elektrikoa eta tromboia jotzen du. Ze ona, Bai, tio. bai. Olako instrumentu bereziak ematen dio ikutu oso berezia taldea, tio. Nik zuten ezunean talde bat, eta beti ohituta gaude azkenean, baliokoak dira, osea, bateria, gitarra, bajua eta abotza, balekoak dira, baina beti tromboi bat, o teklatun bat, horrek xarma ematen dio historiai, Azuma pixkat hori izan, eta nik uste lortzen dugula pixka bat hori berezitasun bat ematea. Bueno, eta txoi txiki batek esan dite, bai, aparte, dantzariak zeatela, euskal dantzak dituzuela, ez da? Bai, bueno, talderdia, Kresala dantza taldean ezagutu ginen, eta beste talderdia ere, bueno, nik handerra bidez, ez dugu dantziten, baina Kresalako giroan eta Aldezarreko giro hortan ezagutu ginen. Vale. Orduan beti izaten dugu, hori pixkat nukleoa izan, eta pixkat porai, ez, han ezagutu ginen, eta gaur egun jarraitzen dugu dantzan, eta bueno, hortxe ba, pixkat zai ezaten batzuten guztartzea dana, baina... Eta orduan jarraitzen dezut ere bai dantza egiten, eta jarraitzen dezu taldiakin, Bai. eta aparte zuen lanak, o estudia ikasten nahi jarraitzen dezue, o nola zaudete? Hori da, bai. Bai. Ze ikasten dezue zue bilek, adibidez, o ja lanen Ni ja bukatu lanean zuen? nago, ni gizarte langilea naiz. Gizarte langilea, bale? Eta nik magisteritza ikastet. Eta magisteritza Hirugarren ikasten. mailan. Bikain. Erasmusa indek ja, tokatzen zaik giri, Nik ez dut egin, noa hori. jun biardek. Nik ez dut egingo, ze bueno, nahiago nuen hemen gehatu, dantza eta inbeste gauzok hemen, nahi nuen hemen egon, diska justatea genuen, eta esan, bueno, nahi. Hau beti hemen egongo, Jutia alimakak aprobetxatu Hori zak, da, hau hori hemen da. egongo, ebilitza guztian. Hori da. Baina, bueno, taldeki batzuk hori esan du Anderrek, batzuk bai egin dutela, Markosekin zuen bere garaian, Eneriz Dabil orain, eta bueno, ondan ematen puntu hori ere. Bueno, eta zuen holtza gaine jotze zaten ian, norbait astea euskal dantzan bat iten zuen kantun tartian da olakuak, edo ze? Ba, Ez? Nahiko urduriak hortako. Hori beste egun bateak usten duzu, eta? Hori gauetan. Hori gauetan. Tabernetan denetan dantzatzen dugu. Hori bai, seguro. Vale. Bai. Ondo. Eta adide, zuen bideoklipak eta egiteko, zuek dantzan jartzeko, arazoik ez, behintzat, ezta? Nahiko, bai, celebra bada, baina gero ni bintzat asko urduritzen naiz, da gero baldurra mateo beti juntatzea zakitzera, tontakiri bat dirudi, baina bueno.
Hori, handerik esan duna, kontzertua eta gero beti... Bai, hori bai, gero kontzertua eta gero, o txupitua eta gero. Baitare. Baitare. Bata bestiak Ez dugu intzukua, no? ez esango. Ai, ama. Ondo. Bueno, hemen nahi naiz masatxoa prestatzen. Ikusi zuen deuna da birrindu, Zatik bestela, hasiko nintzen, sardezkakin egonko enun txikitu, baina beti iten bai birringailua pasa, danak rematu gelditzea, eta guain, historia da, botatzea gorringo botaiot, legami pixkat, eta irina botatzen jungo naiz, loditasun egokia topatu arte. Gero bai, masatxoak egon behar du reposuan, landu izateko, bale? Hemen inberdezuna da, betu, bai, hoi pixka gehiago txikitu zak, bai? Enbede banaka egin, betu zak, hartzen deko horrela da, hoi hartzen deko lalabanan punta, eta egiten da, venga, pasada tarea eta pasada bestea, bale? Eta egia botazak hori horrean, eta ikartukoek, txorixonen erdila, eta jungo aiz hemen ja masatxo bat iten. Masatxo horreik ja tomate lehorra botako zio, gero gazta botako zio, eta bukatzeko oreganua botako zio, bale? Venga, haure itxura hartzen nahi da, bale? Eta ni hemen esan dakua, irina botatzen jungo naiz. Oso ondo. Bueno, eta baldakazue uda hontan antolatuta nola dakazue panorama, kontzertu asko edo nola zaudete? Bueno, kontzertu batzuk baditugu, orain gainera Laizter urrengo astean hori da. Sestaon joko dugu, San Juanetan. Eta, bueno, beste kontzertu batzuk ere baditugu itxiak, así que pixkanaka jongo gara. Polita dator, udara. Gure sare sozialetan eta jongo gara publikatzen. Nola, zuen sare soziala nola dira, mugan behitu behar dugu, nola deitze zeate? Mugan taldea. Mugan taldea. Bai. Pentsatzen de Facebook, Instagram, eta TikTok danetik aldakazue. TikTok, oraindikan. Naizta dantzariak izan asko, oraindikan TikTok ez era iritsi TikTokera. Baina, bueno, izan daiteke haizu, beste irten bideo, Azkenian, ni horrea ideguten, azkenian nire zuezen bat urte dakazue guantxe. Nik 24. 24. 20 bat diteko. Vale, ni 10 baino gehiago ateatzizkizu eta gehi esan gu atea ginean, Facebook zan kistona, gehiago Instagram, da gaina, gehiago gaztiak beti ateatzeko zerbait, heldua esartzen badian, igezteko bertatik, no? Etorriko, ala izatea. Honi azalak enduko diot? Bai, azalak endu jok, hoi izaten dek, nahiko krematua izaten dek normalian, haber nola topatuko deun, bai, betu lagunak, betu xamurra da hon. Izatea txoixo bat askontan, igual ogikan gainean untatzeko eta dana bali jogun horietakoa, bai. Eta hori sartu bera, nahazu errexako egiteko bota pusketa batzuk, eta gero sardezka bat emango izut, eta zuian masatxo egiten jun sardezkakin da horrekin. Eta nahi bat zue, igre, hoi pixka gehiago txikitzek genian, gero bota jok bertara, bale? Oso ondo. Bale, bagiztak, oso ondo, ingoetena da masatxo hau irina dana jun arte ondo nahaztu, eta gero ingo deuna da, gazta laukitxuak moztu, eta nioki berezi hauek. Ikusiko zuen nioki bereziak ateako dian, Gero esango duzuena, ez ni gaur barazkia jande, kuia jande, baina nioki hauek pixka trampa dia, Gazta sartuko jo, gero hemen trampa ingo deu, gero hori jarriko dio, orduan hau barazkia jatia da, baina mendira juteko, sofan gelditzeko, Bueno, eta zue bilok, hau janda geho, ez dakit, ensaio bat horitea jun berko zue, ez da? Bai, berko. Berko zue, tu balillo sofan gelditzeko. Ni bintzat entrenamendua badakat gero, así que... Bai, Ona, zerta entrenatzen dek? Ni saskibaloian jolasten. Saskibaloian jolasten dek? Añorga taldean. Taldean, zego ona. Eta ire kasuan, Pablo Kirola ikaldek? Dantza batzuan daba Kirola ixete, baina... Bi, gain. Gehioen barko nuke agian... Baina egia esan, dantzan nekagarria, eke bai, Oso nekagarria, ni getzegiat... Noiz juna aukitea, o igual, adibidez, aurrezkoa inberdeu, zeatik gurasu egin zuen urrezko... Ezkontza, eta inber genuen aurrezkoan, zailo atzea junda, oide, ganka, igo aurre atzea, eta zeituan negatzea, ez ba ohituta, Bai, ala, este emate dut, dantza egitea, bai, dantza da, kirola, baino gaina harintasuna berdek, danetikan. Bueno, hemen motako deuna da, txorrota bat, ardo txurinak, txakolinak kasu hontan, utziko deu pixka murrizten, eta botako deu momentuan ja, esne gaina murrizten utzi, eta bukaeran izan duena krematuko deu zutik kanpo. Haure bai, esne gaina bertan botako deu, oso ondo, txura harrai egartzen hau, ondo. Bueno, eta bikote, leheno esan deu, aurrenengo kontzertua berezia izateala, baina
tarte hortan eba joango zan bat bereziena, o holtza hundiena, o ez dakik gehiago gustatzen zaizuen taberna zulotan jo, edo aste nagusian, edo ez dakit nun tokatu zaizuen jotzia. Nik uste ondiala batzuk, ez bat, danak dira guai, ez, baina batzuk behi diala bereziagoak, nik esango nuke niretzat diska aurkezpena aurkeztu genean egin genuen Tabakalerako kluba, ez, Kutsakultur kluba, ditzen da, areto bat ola txukuna. Eta oso gai egon zen, dokan egiten dugu urtero eren egungo lagunekin. Nintzat behi dira bizkat berezienak, oiek. Korrikan ere aukera izan genuen, korrikako oso berezia izan zen. Donostin. Zulaga plazan, Entolsa Erbindoren aurretik, oso berezia izan zen. Claro, segun zenekin jartien, gero ere igora etortzea, no? Horten trampa egon zen, ze dena atzeratu zen, eta ziginan behaien orduan, jendariste zen, da hor zintzu behar. Vale. Baina, bueno. Eta, bueno, gero nik ere beste berezi bat esan behar dut, Carmengo jaietan, hemen Kaiko jaietan, txikitatik bertan izan gehala, eta aukera izan genuen jotzeko. Ire hausuan, ire launekin. Ona. Eta gero, kontzertua amaitu, eta beti parrandazio. Etxeak juteko hori da dilema. Hortik jetxita ezinek etxeak jut, no? Gora etortzea iz, ez da? Talde hortako nahi, Zander Pustat pixkat ere. Bai. Baina gero... Egongo azozoen beti taldean. Egoten da beste arazo txikitxo bat. Hemen Donostin jotzen dezunean eta oso ondo itxan gaudelako eta oso azkarra dira materiala lokalean utzi behar da. Claro. Baina aurrengo astean adibidez, baldin bagoaz esta hora, gero itzuli behar da. Eta ezin dezu kotxe baten zure... Norbaitek ezin du edan, ezakita pixkat... Baina, normalean... Baina moldatuko zatera batea bestea zeuzeiteko, no? Euskargatu lokalean junta, gero... Ondo zio. Bueno, oso ondo aizate, masatxo hori ezin hobek, geho hori botako ziuta, geho baitare gazta eta oreganua esan deuna, hau murrizten utziko deu, eta ensaladilla rusa gustatzen altzaizue, Bai, gauza eharraik egila esan, Ba, ingo igu, ensaladilla rusa bat, baina bueltat eman dio, ikusiko zuze gauza berezia, guazen bertara. Joseba, eguerdion, ongi etorri Jardines Berria tabernara, guk Aitor Lustiza, Carlos Goti eta Alejandro Goti gara, tabernako kide batzuk, eta Bilboko zentruan dugun taberna ezagutzera gonbidatzen zaitugu. Jardines Berria, urtarriaren 25ean ireki gendun, nire anaia Carlosekin batera, 1985ean hasi zuen bere ibilbidea, eta guk ibilbide horreri beste norabide bat eman diogu. Erreforma handia egin diogu lokalari, adreioa ateraz, argitasun nahikotxo emanez eta purtsubet berotasun hori sustatzeko asmarekin, jendea etortzeko, lasai asko egoteko eta kafetegi baten zerbitzua aparte ere jatetxe txiki baten zerbitzua ematen dugu, 5 pasoko menu exekutibo bat dugu. Ostiral eta larun batetan karta zerbitzua daukagu eta jendea esaten duen bezala nahiko ondo jaten dela gure etxean. Eta gero gure ideia terrazan bazkaltzeko zerbitzua ematea da eta erlasatzeko toki paregabea dela uste dugu Bilbo zentruan. Gauzen zonaldea kontuan hartuta eta izango ditugun bezero posibleak kontuan hartuta uste dugu errezeta klasikoak eta tradizionalak mantendu behar ditugula, beti ere izaten den berrikuntza alde batera ez utziz eta Aitorrekin oso pozik gaude. Produktua asko respetatzen dugu, duen kalitatea bermatzeko eta bezeroari bere osotasunean helarazteko. Asteburuan zehar lortu nahi duguna da astean zehar dugun giroa apurtxo bet aldatzea, giro gazte bat sortzea eta gure etxean adinez berdintako bezeroak bere tokia dutela lortzea. Jardines Berriaren historiarekin amaituz, orain tartea heldu da Aitorrekin sukaldean sartzeko, entsaladilla rusiera prestatuko dizue eta espero dut zuen gustoko izatea. Hemen gaude gure sukaldean, eta hauek dira gure entsaladi egiteko erabiliko ditugun osagaiak. Patata zenario eta arrautza egosiak, egaluzea, pepinilloak, pepererreak, antxoak eta ibarrako piparrak. Azken 3 hauek laktonesa egiteko erabiliko ditugu. Hasteko birrinduko ditugu patatak, azenarioak eta arrautzak, eta nahaztuko ditugu pepinillo eta egaluzearekin. Entsaladilla rusiarra hau ez da oso ohikoa. Ospindutakoak dauzka, eta ere erabiltzen dugun laktonesa berezia da.
Errusiaren txaladiari buelta bat eman nahi nion, eta ospinetakoa sartzea iruditu zitzaidan aukera egokiena. Jarraituko dugu laktonesa bat egiten, ibarrako piparrak, antxoa eta pipererreekin. Laktonesa egiten dugu arrautz gordina ez erabiltzearren. Kontatuko dizue zeintzuk diren gure plater izarrak. Egiten ditugun basotxerri takoak, eta zezinakon foa daukagun platerra ere asko gustatzen da. Laktonesa daukagu eta dena nahaztuko dugu. Gatz apur bat botako diogu, ospin apur bat, oliba olioa eta gure laktonesa. Ondo nahaztuko dugu dana orain. Eta hau plateratzeko prest dago. Eta pikoekin lagunduko dugu. Bueno, Joseba, hemen dekozu Aitorrek preparatu induen entxaladia, eta badakizu jardinez berrian gauzela, etorri bizitan nahi zunean, hemen egongo gara zu itxaroten, bale? Gero arte... Haupa mutilak, oiteko entxalada berezita goxuen duena, Ze kolore, harrak eta, gainea fundamentuzkoa, horiek osasuna matun horietazkoa. Bezarka handi balagunak eta gurean jarraituko dugu. Beitu, hemen txainitzan illa, bitartian erreportaia ikusi eta gnokila prestatzen. Hemen dakau, ja, epeltzen hasi zaigula, baina bero dakau. Beitu, pizketin diozua, jetxi, baina hori jo, eta azkenengo irekin txiki bat, eta hi Pablo jungoaiz behai gazta urdina esartzen, bale? Erdila hartu, laukit txikitanin, bertan bota, eta nien mango jagoen goiara bat, egurrezkoa, eta bertan jungoaiz, eta ikusi zuen pixka likiditxo dago, baina azkenengo ikutu horrek emango jo ja gorputza krematzeko, bale? Gero ingoitugu gnokilak egosi, eta bertan sartu. Eta hor dakaken tomate lehorra, ingoek, honea botan derrei, bale? Eta jungo haiz bertan gaztau dana erdila hola erabiliko, bale? Erdila bota, horrena pixka, jute izanazten, eta bukaeran honekin bukatzen dugu, bale? Oso. Bale, haure martxan dakau, inbiarretena urdai azpiko ere bai kurruzkaria egin. Orduan, urdai azpiko kurruzkaria egiteko, ingo deuna hemen. Sartaila jarri, oso horreza izatea. Ez da jarri ber oso altu, zua. Zeratik, altu jartzen badeu prejitzen hastea, eta ez da lehortzen. Nin berdeu deshidratatu bezala, bale? Orduan, jarriko jau lasai, bueltak ematen jungo baituk, xuan, eta kurruzkari bukatuko du. Bale, oso ondo zoazte, ezin hobe, bikote. Bale, hau xemen, bagiztak. Eta hau gehiagin murruiztu baino lehen nuo, ja nola bero daon, hemen jarriko izut, bale? Oso no. Venga, hau ire kontu, eta lanak martxan dazkau, oso ondo. Bueno, mugan taldea, nundik anatea ez zue? Beti mugan ibiltzea altzeate beti, ose? Ose, nundik handat horri? Horrekin lotura... Lotura aldaka mugakin edo... Bai. Bai, Vale. Guk ematen nizkion beti bizentzu, bat, miskat lehenengoa izan zena, nik antzkenean kantak egiteitu dela, bai nik egiteitu danean, eta bai denek musika entzutean, entzuten dugu, erabiltzen dugu musika pixkat, modo terapia edo lako, ez? Mugara iristen zeanean, musikara jotzen dugula. Vale. Eta gero, tontakiri bezala beti esaten dugu, gainera aparte beti goazela mugan, beti berandu, beti garri, eta... Vale. Ondo emango ginen zueketani, ai ama, beti mugan, ai ama, ondo. Eta hasiratik izan da izen hori, hasi zinatenik aurrengo kontzertua ja mugan izenekin emantzen duten. Ditxo hortarako, ez? Izan zen lehenengo kontzertua, izen bat jarri barri hogu taldeari, zer egingo dugu, eta hori, mugan izena atera zen, eta mugan egin gatu beha. Ona. Ikusi zu hemen, bakizuen gnokilak normalien iten diala, hola dakau aparato bat abestiakin juntatzen deula, eta gnoki forma ematen dio. Gaur nola gaztaz beteta dijoazten, indeuna da ozion gaztan mentala laukitxotanin, hemen nahiko fina da masa. Askotan hobeto da nahiko fina gotia, balin bada oso lodilla, azkenian segertatukoa, oso potolotako gorrakoak izango dela. Fina balin badao masa, gero egosita gero finago gelditukoa, Orduan, beti ikutu horrekin, justu lan egiteko justu ustia, baino, ez gelditziarez papilla bat bezala eta harri bat bezala erdibidiko zerbait. Honea gota, noiz behin gaben bi golpe eman horrela, ez peatzeko behaien artean, eta aurrea. Bueno, bikote, ikusi zuen dut espiko hemen nola zidan, aurrenengo ikutua, hola ja, gelditzean ian transparentia, koipia, buelta emango jo, eta buelta ematen jungo geha pixkanaka. Bueno, eta zuek,
aparte, lehen esan dezu zertan lanian ibiltzen zen, hoi barroa, bai, bota barroa, Pablo. Pentsatzen de hobiak eta bazkazuela, oseiten dezue, bueno, kirola esan dezue, ikasten bai da musika, ez dakit gehiago gustatzen zaizuen, bidaiatzia, edo ez dakit. Bai. Zeiten zuen ordu libretan, libre dakat. Esan ez errar horik ez. Neri lagunekin. Lagunekin egon lasai. Bikotekidearekin ere egotea gustatzen zait, berak Iruñan ikaste du eta tarte txikiak izaten ditugu, baina bueno, aprobetxatzen dugu posible eguna eta familiakin. Gauza arrarorik ez behintzat. Dana jatorduen bueltan, no? Hor ondo. Eta ire kasuan, Pablo? Berdin, antzeko, hori, azkenean, dantza, musika ikaskatak dana, denbora gutxi gelditzen da libre, hor lagunekin, bikoteekin, eta ondo pasatzen. Eta aldan, eta dakit, mendizalia zate, ondartza jun, o surfain dezu esekula, o perretxikuta jute zate, edo arrantza, guandik ez. Ez da gure kasua, orain, hasi naiz pixkanaka bikotearen gatik, asko gustatzen zaio mendia, eta orain mendira eramaten haute. Bai, eramaten. Zokakin txakurrai bezala. Baina ez. Bueno, nahi kasuan igual txalupa txikitxo bat bakat kaian. Bai, Txalupakin atiratzea gustatzen zaitu. Onda. Eta ze juntan zaiz, zuziriak ikustea, edo txibita, o gustatzen zaiken... Ez nahi zain donostiarra, baina bai, besterik gabe, igual, orain gaur egun ondartzan eta jende asko goten da. Ire tortilla hartu, gareago, no? Gure txalupakin, bakarri lasai eta etzan txipitara, bueno, izan daiteke beste zebat, baina lasai. Nik hori esatean, nire bai, itxasontzia guk etxian beti ukideu, eta guetzako itxasontzia da, nik esaten hau nire irlatxua da. Eta nina etenakin, nina honakin, hemen hau beti guztua. Bueno, eta hemen txe, behitu, nasketa prest dakau, botako jo oregano eta listo, oso ondo. Eta hori ere bai, urtutzen nahi zaigu, ezin hobe. Musika jotzeko ordua iritsiek, ez da? Bai, Pablo jo beharko du. Pablo join berkoik eta izein behar diak. Perkusioa zaila. Bai, Gorputz perkusioa. Eta tantzariare gau. Hori gauetan. Bueno, oantxe gatoz, ez moitu hortikan. Hauek sartuko ditugu egostea, ateako ditugu kremara, eta aldi berian zuen abestian. Zian gertatzen dena bilatzen nautzuen baina ilun dago Zian esaten dena baina orain zara gertuago nire gana zatoz baina ilun dago ta zure krabelin horrak ez duen mina baino lehen duden gulandatzeko naia gara Ona, zea hozfina, Iri ez diak esautu, oandik goltza gainean, baina nauzi, Pablo. Zorionak. Nik zarata beste. Nik zarata, ona. Urrengoa etorriko aiz teklatu eta guzti, ez da? Hori da. Ze ona. Bueno, hemen txe, indeuna, ikusiko zu ingo deu keneltxo bat,
Ze polita egia zan, Oso agotze harrakak gainea, Pablo. Eskerrik asko. Dantzan bakarri faltazai gaztia ja, Jarrengo baten, hori. Hoi seguru ondo itekela gaina, dakaken gorputzakin, dakaken sasoiakin. Bueno, hemen txegarriko da oindeun historionen, hola, keneltxo bat, izango dela, heladutxo bat izango bazan bezala. Hemen dakagoen txe, hola, urdaiazpikoakin kurruskaria prestatuta, bat hemen, eta bestia hemen, eta historia maitzeko, hemen pikatu jaten perexin pixkat, berdi emateko, eta esan deuna, barren gorrin, gordin ikane bai, botako jau pixkat horrela, laskita batzuk, eta hau barroa, eta hau barroa ere bai. Bikote, azteko eta behin, eskerrik asko tortzeatik, jarraitu goxatu arazten holtza guztitan gu guztioi, eta hemen jarraituko ja, zukaldian, alde neurrian, zuei goxatu arazten. Eskerrik asko horrizateatik, eta benementan goxatu. Eta nun ibiliko esate, esan dezue, zesta hon? Zesta hon, Eta hurrengoak etorriko dira. Eta hurrengoak, behitu, geizue, mogan jarri, mogan taldea, eta jarriko nundik noe ibiliko dian. Agur lagunak. Aio. Aio.